pues, hau da gure zonalekua, eta egin behar genuen programa arezikikoak, eta horren bidez bioak iztea. Hemen dakagu motor bat, egin eguna pilakinta ibiltzen da, eta hemen dikan zilindruara ibiltzen da, eta zilindrua do karga, pilan kargakin da edo konektatua, eta orduan hemen dauden kabliakin edo juten da kargan parte bat diodota, eta tengaiotikan direkt korrientea, ez? Joten da. Korrientea juten da diodota. Martxan azten denean, programa horiakin programa bat itetu. Errepikatzen ditu, eta nola errepikatzen ditu? Errepikatzen ditu efektuak, ezta? Osa, azten da intermitentez, gero azten da bat itzali gero bestia, gero bestia, osa... Ziklikoki errepikatzen du sekuentzia bat, bai? Bale, a ber, probatuko dugu? A ver, kontaktuaz, no beti ez da... Motorea fallatzen zuen. A ver, vale, gutxora bera laguntza batzu behar zuten, baina, bueno, ez? Nahiko ondo funtzionatzen zuen, ez? Mila eskerra.